Gamelur. Kaixo ikusentzule matiok, zemo zaudete? Hementxe gaude gaurkun baita Gamelun saio berri batekin, ni Ilargi eta nire ondon Tasio. Kaixo, Tasio! Kaixo ikusuntzuleok, zemuzate beste saio berri batekin gatozkizue. Zer da karki gorkoan, Ilargi? Nik esangoet, sorpresa. Bai, ebesta ja dena mundu guzti daki. Bai, ja ikusi zute azala. Nola izan hau? Death Stranding. Death Stranding. Stranding, noski. Eta, bueno, ze irutu jokoa, nahi zuni astea esaten galduta ibili nitzala zeharo jolastenen bilen bitartean? Nire bai. Seko, osea, nahi dut zuek bakoitzak esatea, behin jokua bukatu zunen, historiataz ze ulertuzun, edo ze iritsi zitzaion. Zeni, esate izute, uste ondo ginala jokua bukatuta bile komentatzen bakoitzak ze ustezun historiari buruz, eta ematezun bi joku desberdinetan ibili ginala eta Tasio. Egi da, ez ginen ados jartzen gauza batzukin, Ez gaina, esan behar dut... Gauza basiko batzukin ez ginen ados jartzen. Bai, YouTubeen... Zer dan zer? Oida, gero YouTubeen onduni ginen jendeak hartutako hausnarketak eta ikusten, eta ja naiz goatzen, baino bai goatzen naizen sentsazioa zala, ikusitakoaz, ez nengo lados, ni. Bai, eske oso hausnarketak eta olako bilatzeko joku bada, bai. Bai. Porrok erratzeko joku bat, esan bai, ezagun. Gero zuek zuen iritziak jarri? Bai, nire aurretik justo haitu zen Twitchen da jokatzen Baikugan Hunter, eta ara egintzun baita zea bat. Intzun analisi bat bere YouTubeko kanalen. Oso interesgarria. Baikugan Hunter kiston aditua bihurtu zen joko hontan, bai. Bai. Bueno, Death Stranding mundu irekiko akzio eta esplorazio bideojokoa da, eta Kojima Productionsek garatu zuen PlayStation 4ko 2019an. Jarra Kojima, haze jokoa. Kristona. Gero 2008an ordenadoreako batea zen baita, PC-erako. Argumentua flipantea. Oso flipantea. Apokalipsi osteko mundu baten kokatzen da joku hau, eta Death Stranding izeneko gertaera batek bizien eta hilen mundua bateratu intzun, Ilargi. Bateratu. Barkatu moztea baino. Kristona iruditzen hau, Kojimak bere barruan zen mundu duen, ideia usortzeko, zeia ulertzeko aldrebesatua baldin bada, imaginatu sorkuntza sorrera, nondik ateazu nolako fumaba galanta? Bai, jatorria aipatzeuen iturri batzuk, eta beak inspirazio iturri batzuk aipatu izan ditu, eta gero hitzengo dugu hortaz. Ados, segi? Esan dizuten bezala, Death Stranding izeneko gertaera moko bat gertatzea, eta bizien eta hilen mundua bateratu gintzan, fusio bat egon zan. Orduan, fusio horrek 3 gauza eragin zituen. Bat, gazteleraz EV entes varados da, ez dakit inglesez nola dan. Izaki ondarta, japonesez ez. Izaki ondartuak, ondoa jotako izakiak olako zer litzake. Zer di hauek? Hauek dira bizidunen munduan harrapatutako hilen arimak dira. Eta hauek saiatzeia gizaki bizidunak beste mundura eramaten saiatzeia. Hilen mundura eramaten. Ze pentsatu zenun bapaten azaldu zitzaizunan? Ez dakit ze pentsatu nun. Bai ez, sigiloa, zer da hoi? Bai, zaila esplikatzeko, sentsazio jokatzeko momentu da, ostia, ze movida hau pixkatola. Bai, ez da. Segi. Bai, hori lehenengo ondorioa zeana, fusio horrena, bigarrena. Bai. Euri bat dago, ikutzen guztie, zahartu iteuna, denbora azkartzeu. Ikutzen horren denbora azkartu iteu. Eta zahartzen di joan einen desintegratu bezala, ez? Ondatu... Bai, hori da, bai. Denbora azkar pasatu arazi bezala. Azken finean, deusestatu, zartu, akau. Zarkitu.
Eta pertsona bati ematen maio euri pixkatek, dana azala zartu bezala ite zaio. Horrek izan hau gainbehera euri horrek. Gero, hirugarren ondorioa da, utxune batzuk sortzeiala, eta... utxune hauek dira, ondoa jotako izaki horiek, esan deuna lehen, EV horiek, alegia, bizidunen munduan harrapatutako hilen arimak dian horiek, gizaki bat konsumitzen duenen, bereganatzeuenen, ez hilen mundura eramategue, eta... Harrapatzen saiatzizue. Bai, hilen mundura eramategue, eta orduan, sortzea antimateria leherketa bat. Utxune bat, eta hori da antimateria leherketa bat. Bai, zonalde hori atzea seko devastatuta bezala. Bai, ze hor, pertsonan materiak eta EV horien antimateriak elkarri eraginiteie eta orduan utxune bat sortzea. Bai. Pentsa, Hau da jokun hasierako esplikazio oinarrizkoa bezala. Bai. Eta gero ja garatzean... Oinarrizko esplikazio txiki bat, besteik ez da. Bai, da, mundu distopiko hontan, Sam Porter Bridges izeneko protagonista, banatzaile badala, beak estatu batuak zeharkatu berko ditu, ekialdetik mendebaldea, eta herrialde hori kiral sarearekin birkonektatu inberko, sare kiralarekin. Hoi da, gizakiak ordura arte bizirik dirautenako haindik, oso sakabanatuta daude, bakoitza puntu baten bizirauteu ala nola, eta, gure samek... Gaina pixkate lurrazpin bezala dare, euri hori nola daun, ezin du kanpo batea. Ez, eta gero EV-ak non nahi, eta kanpon bizitzea zaila da, gero baita dana oso ondatuta dago, orduan... Zemera da, Sam gizaki espezial badala, bai. Horretikan banatzaile izateko aukera duke. Hori da. Sam aberriratua da, holako zerbait. Sam hildakonda bizidunan mundun arten bidaiatzen lasai asko, da holako historia. Konexio moduko bat daka, ez dugu esango zergaitik. Alde batetik spoiler dalako eta bestetik pixka komplexua dalako. Baita esplikatzea, baino bai. Samek sare kiral hori berrezarri behar du, eta sare horri esker informazio kantidade handik bialtzeia berehala, eta orduan gizateria ez desagertzeko oso garrantzitsua bere lana. Dana konektatuta bizi, elkarlanen bizitzeko, garrantzitsua da, konektibitate hori, estatu batuei bueltatzea, eta hortan ibiltzea, Sam batetik bestea. Tipi-tapa. Samek munduko arriskoi aurrein berkoie, batetik naturako oztopok, bestetik izaki ondoa jotako izaki hauek. Ondoa jo esan etenen ondartu da baita euskeraz da, barado da gazteleraz, stranding uste dela inglesez, hau da bale bat ondarra jotzeunen. Bai, bertan kieto gehatzeanen ez da, ataskauta. Hilako laxi daude, bizien munduan. Hori da, eta gero, baitare beste oztopo batzuk dira, gainbehera edo euri zahartzaile hori, utxuneak eta baitare homo demens taldea. Kiral sarearen aurka daon talde, kakotxak irekiko ditut, terrorista, kakotxak itxi, bat. Eta hori da pixka jokoan abia puntua. Oiek ze hazian ez? Manduak las mulas. Hori da, bai. Manduak. Bai, nik ero hemen informazioa bilatzakon homo demens ikusiet dela talde horren izena, baina gaztereraz mulas zan eta ez dakit berez... Homo demens hori jokun nik enun ikusi. Igual inglesez da... Ja, igual inglesezko version da. Hori da, zu gazteleraz jolastutako momentuan ja hola mintzatzeu eta... Da ezkenun ikusi... Azkenen, zuk hitza gazteleraz dakazu, subtitulo gazteleraz daude, orduan horregatik etzen topatuko pentsatzet gazteleraz jolasteko momentuan. Bai, nire ez dizonatzen bate. Hoxe, abia puntu hori da. Gero, historion narratiba korapilatxo hau... Ez da abia puntu makala, Ez. Historion narratiba korapilatxo hau, gero jokagarritasunakin lotzea, ze jokagarritasun aldetikane oso berezia da, baina ez dakit ja hortan sartuko gehan, edo zerbait aipatu nahi zuen horretik. Brutala irutu zitzaidan. Ez, nahi baezu pasagai egitezke jokutik gehien gustatu zaizkizun gauzetara, horietako batzuk jokagarritasunaz aparte fisikak dira,
Eta nik uste guaintxe pixkatu komentatu hartzen nula, ez? Jokagarritasunan barruan. Nik? Bai, bueno, berdin zait. Nik nahi zuzatea, ze gustatu zaiten? Itzein nahi zen, nahi du nahi baino arte, zure txanda da. Bale, ba, nahi hola jokutik gehiena gustatu nauna, gauza den xente apuntatu ditut, guain arte komentau deun bezala, historio komplexua eta sakona du oso, misterioz betea, eta honek niri adibidez asko engantzatu zin, jakin nahi izatea ba, ze gertatzen zen Samekin, ze gertatzen zen Bebekin, osea, dana oso endrebesatua da, tarteka jutezea oroitzapen batzuk erakusten dizkizute zinematekikin, orduan, guzti horrek misterio kutsu bat sortarazten dizu, ite izuna ba, jokun aurrea jun nahi izateak eta jakiteak, ba ze demontraidan gertatzen, ez? Gaina, esan bezala, ba, EV-ak aurrerago ezagutzen dituzu, hasiera ere nahiko fuertea da, ez? Gorpua eramaten, da... Bai. Orduan, ba, historia kristona iruditu zitzaidan. Gero, jokuan nik gehien goro ipatzetena fisikak dira. Izugarria da, nola, ba, askotan traste asko eraman behar dituzu toki batetik bestea, eta ez baituzu ondo jartzen, zure gainen, eta pixu bat, ba, hanka baten damazun pixua, eta beste hankan edo beso baten bizkarren gauzak ez baituzu ondo jartzen, gero zu ibiltzekoan trakets zoaz, pixu handia baldin badara mazu, somatu itezu, bai, gaina, edo zein harriko iskorrekin trabatu zaitezke, maldaberan velozidade handia baldin badara mazu, oinez, eta karga baldin badakazu, osea, kontrola galtzezu, zilipurdika jutezea, errekak, zelan eman zizituten tasio errekak? Bai. Zenbatetan esan izun, behiratu korrontea da hon edo ez? Ze korrontea handia zaun tokin sartzen baldin bazinen, hortxe juten zinen, errekan bera pikuta, paketeta guzi. Bai, gaina, aipatzen izan hori dana, justo jokuk dauken jokamolde horren funtsa hori da, hori oso ondo landua dago dana, oso exagerazio, detailekin. Nik ezakit fisika aldetik, joku horrek bat dakan, ezakit hitza zein da, baino dakan bezain besteko xehetasun hoi, pixutan, oinez ibiltzekon, etzoazu oinez, da alare torpe edo baldar sentiarazte izu. Bai. Batez ere hasi eran oendik ez diozula truko oso ondo harrapatu gauzak non jarri, eta... Bai, alde hortatik oso da, eta joku daukena hori da, jokun funtsa hori da, eta jende asko, guri justu bioi asko gustatu zegoen, jende asko jetzen gustatu, ze ohituta gauden jokun aldean, ez dauka hainbeste akzio, oso mantxoa da, nolabait esateko, ez? Oso mantxoa da. Oinez jutea da, eta naturan ibiltzea da, batez ere. Disfrutatzea, paisaiak, esplorazioa... Bai, baina harrigarria da hori ze ondo inda dagoen, eta bueno, nahi gehien gustatu zeana hori izan zen jokuana, Hola, ibilbide horiek eta zea, eta soinu banda baita gero aipatuko duna. Bai, gaina fisikak hain onak izatea, eta halako soinu banda, eta halako paisaia, iteuna dare bai jokua izatea oso inmersiboa. Eta, hori nahi brutala iruditu zean. Bai, gero historialdetik ekistona da, hori ja aipatu dugu, baina... Ega da, jokuk daukela niretzako narratiboki, oroitzapen hauket, hasierako orduk diala, jokun hasierako partea dela, flipantea hola dana gauza berrik, gero pasarte luze bat, hor banatzen aizean eta gauza hondik pasatzen ez dana, eta gero ja bukaerako pasarten sartzea da, bukaeran ja narratiboki kriston informazio pila, ez? Bai, gaina hasieran oso traketx sentitzezea, ze kriston pixua da mazu, eta oendik etzea jokurain, eta... Menuan enteatzekoren ikiston problema gukinitu. Lehenengo paketea bialtzezuna, nik uste dala joku guztiko odiseik haundina. Oendik traketx, oendik etzaizu iruditzen hain zaila denikan, zekaro, bideojokutan ohituta gaude, pareta bat eskalatzea inongo lanik gabe. Eta joku hontan somatu itezu, kosta iten dala. Bai. Sokak baituzu, eskilara... Bai. Zer iruditu zitzaizun, oain komentatu ezun soka eta eskilara horiek? Hau da, beste jokalariek tramankuluak utzia alizatea, gero zuk erabili alizateko mundun zehar. Ze kontuatzen bazea gainea, lehen komentatu dezun euria, gauzak deusesten zaharkitzen zituen euri horrek, jokalariek utzitako
tramankuluak ere zaharkitu eta deusestu zituen denbora batea. Hau da, jokalari batek bertan utzitako eskailera edo soka batek laguntzen zizun, baino baita iraupen bat zeukan kanpoko mundu zakar horretan, ez? Eta nik, igual nire hausnarketa propioa izan zen, baino gustatu zitzaidan, ze azkenen jokua hortaz datza, ez? Sam aida, komentau deun bezala, gizakien arten zubik sortzen, edo gizakiak behien arten konektatzen saiatzen dabil, sare kiral horrekin, ez? Eta iruditu zitzaidan, jokalarien artean baita, gure artean Sam ekitezun bezala, gure artean sarek, zubik, sokak, eskailerak jartzen genitula, gure artean baita konexio hori, jokalarien artean baita, zubi edo konexio hori bata bestei helduarazteko edo laguntzeko baita, ez? Orduan nik pixkat ikusi nun, zakit, igual filosofika jarri naiz, baino ikusi nun detaile bat. Oso filosofikoa jokua, bai. Esatezun hori, nik batetik esan dizut, hori dana, nik idea harrapatu nun da oso politxeritu itzaian, baina gero ni enitzen sentitu jendekin konektatuta, o enitzen hainbeste enteatzen historioekin. Baina azkenen lagungarria zan oso. Bapaten zina zonalde baten, igual zuk tramankuluak eraman ditzazkezu zurekin, sokak, eskailerak, baino pixu bat daukate. Eta depende zuk zenbat pakete edo zenbat pixu eraman ditzakezun, pare bat eskailerak gehitzea edo pare bat soka gehitzea zugan, ezinezkoa da, edo agian erabili dituzu. Ze behin erabiltzen dezuna, ezin dezu gero berriz bizkarrean jaso. Orduan, zeuden zonalde batzuk zuia igual iritsi zinela eskailerai gabe, soki gabe, edo nola iritsi etzen eukana, eta derrepente bertan topatzea eskailera bat, erreka bat goxo-goxo pasatzeko, edo soka bat, Jesu Kriston pareta igotzeko, bapaten esate zenun. Hau hemenotia, Erreka goxo-goxo nik igerin pasatzen ditun. Baizea, zilipurtik ajute zinan beti eta 10 behatzitan errekak eaman intzizun. Eta zuzenekotan dago. Nola? Zuzenekotan dago, zuzeneko kintzen itun Death Strandingekin, Twitchen, eta demostrauta dago. Zuzenekotan, bideotan dago YouTubeko kanalen. Baita, Twitchen juntzan. Baina hor ikusi daiteke, zenbatetan eamantzizun errekak, Tasio, zenbatetan. Gauza da, esan nahi dut. Kojima gaipatzezun, oin esaten nahi zinaren gelotuta gauta. Kojima gaipatzezun joku hau sortzeko inspirazio iturri izan zula Kobo Abe izeneko idazle japoniarran poema bat. Bai. Eta poema hontan soka eta makila iburuz hitzeiteu Kobo Abek. Esateu makila izan zala gizakiek sortutako lehen tresna. Eta esateu makila zala norberaren eta gaizkiaren arteko distantzia edo norbea babesteko, ez? Gaizkia urrun mantentzeko. Eta soka aldiz ongia gugana ekartzeko. Eta, kontzeptu horrekin jokatzeu esateu, Kojimak esateu bideojokutan makila dala gehien erabiltzean kontzeptua, azkenen violentzia bezala gaizkian kontra edo zure aurkarin kontra egitezun violentzia, ez? Bai joka edo pistolakin edo bideojokutan dana violentzia asko, ez? Gehien erabiltzean kontzeptua edo gehien manejatzen gauza hori da, ez? Eta beak nahizola zerbaitin, sokakin lotuta zijoana. Eta orduan dana hori da, ez? Batetik puntu batetik bestea oinez jutea, jokalaria erortzeko arriskundu lurran irregulartasunagatik, geografiak berezko ditun oztopok daude, ibaiak, mendik, prezipitazioak, aipatzen ezinan hori dana, ez? Eta gero jokalaria ingurumenarekin konektatzea, mapan zati bat, mapa hori, elkar konektatzen nahi da baita, eta gero da baita, komunikazioa beste jokalarikin, da nodo sistema, ditzezion, strand system, eta lankidetza sistema hori, ez, kooperazio hori beste jokalarikin, da. Bai. Askotan ez, jokatza balimazu, gehien jokatzean multijokalariak izatea, ez, shooterrak eta elkarren kontra taldeka batzutan. Eta hor, inor ikusi gabe, somatzen zenun norbait ibilia zala bertan. Inor topatu gabe. Inor esatet, jokalariak, beste jokalariak. Eta zuke zubi bat eraikitza bat zenun dola, beste batzontzak hori. Bertan gehatzen zen. Gero, kontua nien itzela ondo enteatzen horrek nola funtzionatzen ze hor mundu bada, eta mundun jokatzen egin jokalari guztik
ez Ja, dira ez daude pasatzen toki berdinen. zure toki berdinetik, ez dituzu danan eskailerak topatzen, ez? Ba, Ez, imaginatu hasiera baten milaka pertsona gozian hor jolasten. bai, ordu nengoa, pixka regulauta, ez? Ba, honei eskailera eta azalduko zaio, honei bestea, bueno, ez dakit. Bai, eta Dakit gero nola esan entzuen hori. dizutena, denbora batea zuk utzitako gauzak beak baita euriaren bitartez desagertarazi deuseztu itezian. Orduan, jendek utzitakoa ez da betirako jokuan gehatzen. Eta nik komentatu nahi nizun, ze galdetu, ze iruditu zitzaizun sigiloa. EUB-en momentu horiek, bapaten aste zitzaizunen beben tramankulua parpadeatzen, eta... Bai, da, aipatu dugu jokun mekanika nagusia dela, banaketa horiek egitea eta ibiltzea, ez? Bai, Baina gero beste pare bat elementu badaude, batetik sigiloa, bestetik akziozko momentuke badaude. bai. Nei sigiloana ez zitzaidan gustau eta akzioa ez da. Ez, Ez. Nik bakakizu, neukan jarraitaia gustatu ez zaiten gauzetan sartuta neukan, baina nahi ez zitzaidan gustatu, karo, igual akzioak intzuko esan nahi zenun, baina oso shooter bezala oso joku txarra da. Bai, akziokin hori esan nahi nun, bai. Bai, ez da. Hori idea, esan akziozko eszenak shooter moko batzuk dira, ez? Bueno, shooterra Mandoekin botatzezu eta- zea, arma badaukezu Bai. samen odolakin itituna bala moko batzuk, eta... ez dakit, Bai, ze eta historian, komunea jutanen, pixaxi horrotakin bai, Bai. ni berandu enteratu nintzen pixaxi horrotakin EUB-ei miniten zeniela, ni berandu enteratu nintzen. Samen komponente fisiko gatek zan, ez? Olako zerbait. Bai, zan. hori da. Ez ziren gustago ez bat, ez bestea nahi. Eta goatzezea nola EUB-ak azaltze zianen, eta azkenen ja pixkat situazioak ikusiten zizutenen EUB-ak eta situazioak ja gailentzen zizunen, eta ja saiatze zian azpitik zuri heltzen, eta alako baten dana zea kiralez betetze zan, eta Bai. txapapoteak nola izen azu, ni txapapotea ditzen nion, baina... Ez batzen, baina hori gero bale batzuk azaltzen Bai, zian, gero baina- hola mustro batzuk agertze zian, da hoi lehenengo aldiz sentsazioa Bai, lehenengo aldiz flipantea zan, baina gero ja beti berdina zan, korri jaskapo itenzen gero ja. Bai, ez zian grazia hondik egiten. Ondo zeon kontraste bezala, ibiltzen nahi zelako den guztien da, baten kontraste txiki horiek ondo tortze zean, baina nahi ez zean berezeki gustau. Ez zaizun gustatu, nahi izugarria iruditu zean, izugarria iruditu zean. Bare, ondo zeon detektatzeko sistema, Hmm, haurtxokin konektauta zeona, eta bai, eta nola jun bartzen kontuz, ez? Dependen noruntz markatzez izun haurtxoak EUB-ak zeudela, danak ez dituzu ikusten, hor daude, baino ez dira ikusten beti. Zu esatezu, ostra, eskubin bat dakat, ezkerreruntz nijo, alderantziz, eta batzutan lortze zenun arreta deitu gabe juten, eta bestetan, komentatzen genuna, ez? Dana beltzatzen zan, hanketatik heltzen zizuten, ezin eskapoin, ezin korrin, pakete guztia pikuta ordune, dana galtze zenun. bai, hoxe. Bai, eta adibidez zoain pixkat, komentatuta hau zuri etzaizula gustatu, nei ez zitzaidan gustatu hasteko menua. Pixkat ikasi arte nola zijoan menua oso endrebesatu iruditu zitzaidan, kosta intzitzaidan pixkat esku harrapatzen da ikasten. Ba, nahi izugarri kostoztean. Gauzak nola sortu, gauzak non jarri, sartze zinanen zure aterpetxean, nola esan dezulen? Gotorlekuan. Gotorlekuan sartze zinanen, hortzen un menu bat, esatez izunan ora jun zer eraman, zer entregatu, horko menu hori hasieran, ez gero azpin deskantzatzen zenun tokin baizik, eta hasieran, pixkat, kosta intzitzaidan horko menua, eta jolasten zen biltzanen baita, bertako, nestakit, niri menua ez zitzaidan gustatu. Ez zitzaidan, jokua zaila da, eta seguraski Kojimak nahi arazi zitun gauza guzti horiek aurrera eramateko menu bat sortzea baita etzan erreixa izango, baino ez dakit, nahi oso endrebesatu intzitzaidan da ikasteko zaila, eta goatu, zu pixiten etzen unikasi, igual, hilabete terdi jolasten ibili arte. Osa, zaila zan, erabiltzen. Eta besia, hori nahi ez zitzaidan gustatu. Earki, Bai, adibidez gero, shooterren esan dut, eta bakizu ez zitzaidan asko gustatu ez da? Xinplek, bosak, gaizto potentek, nahi gustatzen ditzaizkian estetikoki, baina gero jokatzeako garaien da
jokagarritasun aldetik Hoi bosak da, pixkat hoi da. baldarrak zean. ez dakit. Estetikoki eta ondo zeuden, ze karo, atzetik daukan historioa hain fuertea da, ba, karo, gero gaiztok garrantzitsua diala, eta gauzak deskubritzen zoazen einen, ba, bestia nola nahiko gaiztok, ez? Baina zuk esatezuna nola garaitu jokagarritasuna hor pixkat eskas. Nola aurre egin bos hoiei edo gaizto hoiei pixkat gehiegi eskas. izala azpimarratzen gustatu etzezkidun gauzak, ze dia jokun pixu gutxi dauken gauzak dira. Bai, ala da. Osea, jokoa berez asko gustatu zaigun, bai narratiba eta bai mekanika gehien erabiltzena orokorra, ez? Bakizu gaina momentu horiek zertzan oso divertigarria baita jokuk detaile asko ditula. Deskantxu leku hortan edo aterpetxo hortan san bere gelan da honen, lehen ikusitu, ez? Pixkat errepasatzen eginen zesan, begiratzen baldin bazenion sami gehiegi, eta edo hankatartea juten bazenion bistakin edo zaplasteko bat ematea jutezan. Gero komentau deu, hasieran, jokuko hasieran dakazula, San Barrun dakazula aukera ez, eskatzeizu sartzeko, hau ni bentsaten nintzen kontutu, ze zaila da, kointziditzea, baina eskatzeizu zure jaioteguna sartzea, eta justo zure urte betetze egunen jolasten bazaude jokuan, bertan monsterrak eta dituzun tokin zure deskantxo lekuan, zure gelan, tarta bat topa dezakezu, jokuak zoriondu iten zaitu, olako detaile detailez beteta dago, Gelan zaudela beberik kasoin aldiozu, eta... Aipatu zu baita monsterra, eta hor publizidadea nola sartzen baita nahiko berezi da, zagit, oso kuriosoa jokoa, eta... Bai. Ze pertsonai gustatu zitzaizun gehien edo kutxunena? Publizitatean jarri nahi duzu? Ez, publizidadena baitare aipatu izan da askotan adibide bezala, ze... Esan duzuen, gaur egun joku asko... doako jokuak dira eta publizidadea sartze izue eta esan dugu hori nola publizidadea ez dela bakarrik publizidadea sartzea jokutan ja ez dela atsegina, ez, baina aparte nola sartzean eta beti aipatzeko ondo sartzean adibide bezala bezezerraineko monsterrak eta aipatzea askotan. Ez dalako gauza bat esperientzia asko izorratzuna, ez? Nei izorratzean, monster zerrioik ikuste hor, baina. Ala zen bai. Ze galte bertzenean, markau? Ez, zein izan zan, zure pertsonaiek kutxunena, ze desente daude. Bai. Ola, ezagunak. Kutxunenak niretzako bi protagonistak dira. Sam Porter Bridges, aktorea Norman Reedus, eta Fragile, aktorea dela Lea Seydoux. Gero beste batzuk daude baita, eske, ostia... Bakatu, Tasio, oso elegante, esan dezu. Seydoux. Beitzen aitu naiz nola esatezan. Frantses ez da. Eta gero, Mads Mikkelsen dago Cliffordren personaje egiten, hori ere flipante. Eske, hostia, aktorek ondo aukeratuta daude, eta gero pertsonai, jokua oso interesgarria da, orduan bertako pertsonaiak ere oso interesgarri eta sakonak dira, mezidue, zautzeak. Gero daude Biskik, Mama eta Logne, Margaret Qualley dituna, biak. Ze pixuk saltze dituztenak. Eta, gero zure favoritoak, venga. Gauza bat, esango izut, protagonista bota dituzu, baino bebe protagonista da, gure urtsoa. Bai, hori da. Gaina, nik uste, historian aurrera jarraitzeko zeatako bat, arrazoia? Bai, arrazoitako bat, bebe dala, ez? Zein da bebe? Zeatik laguntzen dit, ze konexio du, ze bebek esan iteizu, behai esker jakitezu EV-ak non dauden, eta zein da bebe, lotura, nik uste lotura ondina jokun, Samek bebekin sortzen du, historian aurrera zoazela, eta, bertan daraman aurtsoi oso garrantzitsua iruditzen zait, eta geho, asko gustatu zitzaidan, eta gaina kriston pila impactatu zitzaidan Hurtman pertsonaiak. Bai, erra da, Zein zan? Nicholas Winding Refn da itxuraz, baina gero ahotsa inglesezko ahotsa Darren Jacobs egiteko ez du. Zena ez du aktore berdina egiten bestek esan dituguna bai, eta hau ez. Bai, ze bertan agertzeian pertsonai guziak, baita gero jokun zehar sakabanatuta topatzen dituzun pertsonaiak, eta danak
pertsona, ezagunak edo existitzen dian jenden zehatutako pertsonak dira. Nahiz asko gotzen gaztelerazko doblajeataz. Gazteleraz badago ez, bai. Bai, gazteleraz jokatu genuen. Bai, etzen nola, ez gaiatu oroitzapen bat ola doblajea ona zano, ez? Nik uste ez goatziak esan nahi dula etzela intxarra, bestela goatu itezea. Bai. Baina, eta Hertmanetaz goatzen naizena da laborategi baten bizi zan eta araño iristea baita pixka kostatze zan, eta besila zan ze tipoa 21 minuturo hilitezan, hilik gautezan 3 minutu, 21 minuturo 3 minutu hilitezan, gio berriz, buelta hoitezan bizitzara, beak sortutako makinaria baten bitartez zitezan oidana gainea, dana neurtuta zeukan, eta zeatik zan, nahi zitun konektatu. Spoiler handi xamaraztezu bota behar? Igual. Zergati bateatik itezun hau, hor txutziko ez. Pixka delikatua, olako gozak esatea. Bai, arrazoi. Hortxe zebilen, esangoet, hilen mundua investigatu nahi antzebilela. Ez, jasta, hortxe. Ikusentzule izango jau. Ez bali mazu jokau, hain, inpause, jokua jokau, eta jarraitu, ez dakizun bagarren minututik aurra ikusten. Larogei ordu, eta gero bultau bideoa. Ez, esan nahi nuna da, interesa zeukala, hilen mundu hortara jutikin, eta, bertan zerbaiten bila zebilen, eta horregatik nahi teitezu noi. Eta impactantea zan, ze bapaten behakin izketan egon da hilitezan. Gaina nahi ta jartzezan sofantzeko baten etzan ta, bestela kakateko bartuko zuen erorita, kokotekoa. Bere etxea jote ginen gaina, ez daude olako estena asko jokun. Kriston sarrera zun, goatzezea, kristalera hundio batekin, da... Apenas daude olako estenak jokun, ze normalen batematean banatzea jute zenen, bere holograma bat azaltzea izu, eurin asuntoregatik, eta... Gero, karo, esan dakoa, lurrazpin bizidia, orduan azkenen, zu iristezean tokia da, lurrazalen da hon entrada txiki bat, eta Hertmanen, hor bere etxea sartzezea. Bai, hori beharra da, eta gero bere historiera, bai. Bai. Nik musika iburuztzen eneko, ez dakit, bexikeiak aiza prepatzen. Bai, baina itzein, karo, nik ez esan, esplorazio barrun gustoko gauzetan, musika, soinu banda ez dut komentau da, nik uste hor garrantzitsua zala esatea. Bai, musika, momentu musikal fuertek daude jokun, ibiltzen zoaz, eta bapaten musika sartzeu egola, ez da, nola esan, kantu bat jartzeu, eta zuertzoaz ibiltzen da... Bai, gaina oso momentu konkretutan, karo, nahi eta ongoa sartuta, baina zuzabiltza, zelai batetik gozo-gozo lasai-lasai ibiltzen, edo gailur batetik batez ere inongo traba hundirik gabe ibiltzen, paisaiaz gozatzen. Momentu zailak ea pasauta gero, orduan saltzea da. Eta derrepente haste zaizu hor musika. Eta gehien bat low roar taldean musika da. Bai, zu asko zaletu zeinan. Bai, egidan, eta hau talde hau Islandiako talde bat zen, eta nubait Kojima Islandiako disko denda bat entzeonen entzun nintzun, eta flipauzun da hortik sartu zuen, eta ez dauzke gaina disko asko eta hola, Death Strandingen low roar talden diskografian parte handi badago. Bai, ez da? Ja, talde horrek bazeuzken kantuk dira, eta sartu zituen, kantu horiek jokun sartu zituen. Gero Silent Poets taldeara azaltzea, eta beste mate bai. Esan berda dago Lourroarreko abeslari eta sortzaile nagusi izan Ryan Karazilla 2022an hil intzala. Eta gero ja soinu banda originala jokuana, gehiago diala soinu musika gehiago ambientala, eta hori Ludwig Forselena da. Baitare izango la kompositore bigarren Death Stranding birako hori ja bai eztatuta dago. Eta musikaldetik eharra jokoa. Eta guazen bukatzeko besik ja. Bai, bestela luzatengo zaigu pixkat. Bai. Besikei bat aipatu dugu Kobo Aben poemana, ja? Bai. Jokun sorreran eukizun garrantzia, inspirazio mailan. Gainea, poeta honekin ez du bakarra euki influentzia Death Strandingen, ez da? Egi da. Zure saga kutxun batetan, izan du influentzia. Beste zerbait zeuken ez poema bazan, oipuin bat edo
kartoizko kaxa bat buruan zeraman pertsona bati buruzkoa. Eta horrekin baita ere ukizun inspirazioa, ba, Metal Gear sagan askotan kartoizko kaxa baten barrun sartzezea, eskutatzeko, eta hori bazeon. Oso polita irutu goi. Eta gero, nik komentatu nahi nuna bexikei bezala da, seguraski badakizuena, ez dakizuetako inor ibil izan bere garaian, Silent Hill jokuan demo beldurgarri hartan, ordu terdi, Silent Hill pete, zan hori ez? Hori da, zu ibili zinan? Ez, tamalez. Arraz libratu zinan. Jo, eske gaina, hori jarri zuen demo bezala PlayStation Storeren. Ta ja Esto, baina... Oin dela ez asko saiau ginean, deskargatzen zuk ez balin mokezu instalauta jokua, ja ezin dezu instalau. Osa nahi dut, nik batetik ezin dut joku hori kakotxarten erosi, ze estoren ez dago. Ez doa entzan gaina. Hori da, bai, kakotxarten erosi esatet, estoretik ezin dut hartu. Ez to. Azuk hartuta dukezu, ze bere araien hartu zenun. Baina alare ezin da deskarga, guain. Junginan Playko liburutegira eta eskezta egongo, orduan bertan eondare ez dago deskargatzeko aukera. Entzulentzako galdera, badao modun bat Silent Hill PT jokatzeko gaur egun? Ba igual ordenador. Ez balin baukezu ja instalauta Playen garai hartatik? Zitalkok zuzeneko aintzun. Bai? Peten jolasten. Ordenadorako? Ordenagailun alkoa, nolaz patxe. Bai. Bueno. Konta iguzu zitalko. Nola, lortu zenun. Sonic, demo atea zanan, Sonic komentauzun, bazala aurrerapen bat, ze Silent Hills jokua iten edo proiektuan lanean zenbiltzalako. Joko hontan, Hideo Kojimak, Guillermo del Torokin kolaborazion sortzen aizen jokua zan, Guillermo Zezenkokin, eta nola ez Norman Reedusen kolaborazio esan behar nun, baina ez Norman Reedus izango omentzan baita protagonista. Eta eta bapaten, kantzela huintzen... Konami bertan bera utzizun jokua. Bertan bera utzizun, eta Death Stranding jokua eukian duen eskun, baita Hideo Kojima eta Guillermo del Toron kolaboraziokin, eta de hecho zezenko agertza jokuan, Death Stranding jokua izan gendun, nola ez Norman Reedusekin protagonista bezala, gure Sam Norman Reedus dalako, eta esatea, baten kantzelazioai esker, Silent Hill ez sortzeari esker, ez? Death Stranding jokua izan genula eskutarten azkenian. Hori da, pixkate ja bazuzken ideia eta personaje eta aktore batzuk, gero erabili zituen, ez? Gero hori da. Metal Gear bostean ja ikusteia baitare aurrekari asko, Nik horrekin agertu nintzen, ze aurrena Death Stranding jokatu nun, eta gero Metal Gear bosta, eta gauza asko zen, ostia, idea hauek bat zauden, da bai. Beste besik, ja. Bota? Jokun hasiera xamarren uste dela, Sam azaltzea traje batekin, eta traje hortan dauke zenbaki bat. 0 behatzi bat lau, 127. Orduan, jokuan zalek oso zorok gea, eta... Bai, ze hau ontaz kontuatzeko lupakin behitu behar duzu jokua, jendea, batez ere Kojiman jokutan, dana lupakin behitzen aitzea, bakielako, detaile guztik zeukiela, beti pentsauta dola, hainbat gauzatxo jartze ditula, gero esan nahi ezkutu badaukienak, ez? Eta zenbaki horrekin, batzuk iritsi zian konklusio batea Bibliako pasarte bat zala, salmo bat, 127 behatzi salmoa, eta honela dio, bejondeiola, zure haurtxoak hartu eta hondartzaren kontra lehertuko dituenari. Eta hori topau zuen, zenbaki horrekin lotuta, eta nola haurtxon asuntoa da hon, eta hondartzena. Hori da. Ze esan dut? Barkau. Hondartza esan dut? Bai, ez da hondartza. Ez, nahazten ez barkau. Bota berriz. Aztu oinartekoa. Bejondeiola, zure haurtxoak hartu eta arkaitzaren kontra lehertuko dituenari. Hori da, bai. Esan daiteke arkaitzoiek hondartzetako arkaitzak izan daitezkela. Nik pixkatola interpretatzet, Izan leike, bai. Jokuan zer esanakin lotzeko esatet, Bai, zer esatezu ezuek entzule? Ikusle. Ez da hori igual,
Pixkat igual pintzekin hartua. Bai, pixkat igual bai, ez dakit. Igual Kojimak esan zuen, bitu hori jarriko eta... Zenbaki batzukola altuntun jarri beharren. Igual giztun zentzua auke, ez dakit. Ez que, hostia, jokua oso komplikatu da, Bai. Gu kontatu duguna, da pixka jokun hasiera eta gero ja... Bai, saiatu gara baina spoiler handirik ez ziten, ze askotan zaila da gamelu bat itea, kontau gabe, jokua erakutsi gabe edo... Ez da erreza izango gamelu hau jokoa jokatu ez duen antzat, Ez que historie... baina alare ez dugu ezer kontao. Si, ez genuen ulertu lehin, uste da. Bueno, a ver, ulertu ez da hitza, baina... Ez, ulertu ez da hitza, interpretazioa. Ulertu, neurri baten bai, baina gero bat diskusiok zeuden. Hombre, bukaera bat dakalako eta esatezu, bale, hause pasatu da, baina alare hor barruan gauza asko daude, asko. Pertsonai asko, historio asko, bai. Gauzatxo asko. Bai. Jolastu. Ez nioke eusen gomendatuko, Ez da... Ez. Da joku bat, edo asko gustatzen zaizuna, edo gorrotagarria egite zaizuna, pelota, bai. Ezin bukatu. Orduan, bi eremuak daude, da nik uste, erdiparen gehatzen eztan joko hietako badala, edo asko gustatzen zaizu, edo batez. Nik uste normalen jendek tankera emate jola, gustatuko zait, edo etzait gustatuko. Gaina, lehenengo ordu pare bat jolastezunen ja, bakizu, edo rollitoa gustatzen zaizun, edo pelota egite zaizun. Ikusuntzuleok, Ilargi, besterik gabe. Beste saio bat ate dugu aurrea, eta... Bai, hori da, gaur desente hitzen dugu. Bueno, baina ondo ibilia, ez? Bai, gauz asko genezkoen kontatzeko, eta, bueno, ez da erreza hola bideo motz bat itea, joko ni buruz. Ja, eta hurrengoan ikusiko geha, nahi baizu jokutxon bat edo aztertzea, idatzi azpiko komentaiotan, zuen azalpenak jokuari buruz edo zuen... Hori da, detu zeran nini buruz ze kontatzei guztuen, bai. Eta, bueno, a ber, zea, Silent Hill petenare hor gehatzea... Arrazoi. Argibideak nahi ditugu. Ba, hurren arte. Ondo izan. Adiu. Adiu.